Erabaki batzuk ahalik eta biztanleengan hurbilago orduan eta eraginkorragoak dira. Honetan datza subsidiaritateak, tokiko eta herrialdeko administrazioek arazoei naiz eta hauek globalak izan, erantzunak emoteko gaiak izatean. Honen gainean Bilbon mintzatu da gaur, Europako ordezkari asko bildu dira subsidiaritatearen 5. batzarrean. Mundu global honetan, botere ezberdinen arteko mugak zehaztu gabeak dira. Horregatik garrantzitsua da, gure sistema buruz etengabe pentsatzea administrazioek hartzen dituzten erabakiak maila eraginkorrenean egon daitezen. Instituzio autonomiko eta lokalak hiritarretik hurbilen dauden administrazioak dira eta horregatik erabakitze prozesuetan protagonismo berezia dagokie. Ehun bazkideen taldeak subsidiaritatea betetzearen maila baloratzen zein analizatzen du.